Merezi da dela, garbi zainketia. Hau, errekako arri bat da. Eta guztien artean ezagunena, zalantzari gabe. Errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Badakizue, zenbatzaileak bi eratakoak izan daitezkeela. Zehaztuak eta zehaztu gabeak. Zenbatzaile zehaztuekin ere mugagabea erabiltzen da, baina ez beti. Zenbatzaile zehaztuekin forma biak erabil daitezke, mugatua naiz mugagabea. Hori bai, esanaiaren aldetik bada alderik. Hiru mendietan mugatu plurala da. Esaldiko hiru mendiak ezagunak dira. Denok dakigu zein mendi diren. Demagun hiru handiez ari garela. Denok dakigu, hiru handien ibilaldian, Gorbeia, Anboto eta Aizgorri mendiak iragaten direla. Hiru menditan mugagabea da. Ez dakigu zein mendi diren. Demagun, altxorraren bila jolastu nahi dugula. Hiru altxor dauzkagula eta altxor bakoitza mendi banatan izkutatuko dugula. Gauzak horrela, hiru altxorrak hiru menditan daudela esango genuke. Entzun, Mikel. Mai gaineko bost liburutan pago osto bana ipini dut. Ongi da, bost liburutan. Eta nik bost liburuak aurkitu behar ditut. Bai. Zenba demora daukat horretarako? Minutu bat. Ados. Prest al zaude, Mikel? Bai, prest nago. Bost, lau, hiru, bi, bat, ekin! Bost liburutan mugagabea da, ez dakigulako zein liburu diren. Bost liburuak mugatua da, badakigulako zein liburu diren. Barruan pago ostoa daukatenak alegia. Ez dakit zer egin hainbeste libururekin. Niri ere gauza bera gertatzen zait, 11 liburu daukat. Hainbat ikaslek gustora hartuko luke. Hainbat ikaslek ez dakit, baina hainbat gurasok bai. Bai, urtero makina bat diru joaten da liburutan. Zenbait gurasorekin hitz egin dut egun hauetan eta ez daude ez oso pozik. Dena dela, liburutan egindako gastua baino gehiago inbertsioa da nire ustez. Badira euskal aditz batzuk mugagabea eskatzen dutenak. Horrela jokatzeko joera duten adiz guztiak aurkezteak luze joko lukeenez, ohikoenak bakarrik aurkeztuko dizkizuet. Jesus delakoak ura ardo bihurtu omen zuen. Ez dakit oso ideia ona izan zen. Osasunerako hobe ura ardoa baino. Ura ardo bihurtu. Harriak urre bilakatzeko makina asmatuko zuela uste zuen. Ametxe egitea ongi dago, baina neurrian. Harriak urre bilakatu. Patxi aita egin dute. Ara, berazu izeba egin zaituzte. Aita egin dute. Izeba egin zaituzte. Simon zinegotzi hautatu dute. Eta Gorka museoko zuzendari izendatu dute. Entzule egoten naiz Xabierren klaseetan. Ni kale garbitzaile joango naiz irira. Bidali, kontratatu eta hartu. Horra hor, hiru aditz polit mugagabea eskatu ohi dutenetakoak. Ea asmatzen dituzuen hiru esaldi polit. Dena dela kontu zibili forma hauekin, eta ez nahastu prolatiboarekin. Prolatiboa zer den? Prolatiboa deklinabide kasua da. Gure artean prolatiboa nortzat kasua da. Ara Nerea,
Ez dakizu zer gertatu zaidan gaur goizean. Ez dakit, kontatu. Ba, Minutegia telebistan aktore hartu naute. Ez da izango zorionak, Oiane. Eskerrik asko Nerea. Ba, ez dakizu gaur goizean niri zer gertatu zaidan. Ez dakit, zer gertatu zaizu? Ba, azokara joan naiz eta andere batek aktoretzat hartu nau. Aktore hartu. Aktore lana egiteko hartu. Aktoretzat hartu. Aktore baten itxura hartu. Aktore batekin nahastu. Hainbat aditz lokuziotan izena mugagabean joaten da. Goazen etxera, goz eta egarri naiz eta. Itxaron apur bat hitza eman dit etorriko dela. Nerea, mesedez, ordu badara magu, amore eman eska. Gauza bat esan behar izu, Nerea. Zer, Mikel? Honek min emango dizu, baina entzun egin behar duzu. Aizu, Mikel, itxaron pixka bat, nik esango diot. Zergatik? Asto bat zarelako eta beldur naiz. Urduri nago, zer esan behar didazue? Ara, neska, gu laguna gara ez da, elkarrekin lo egin dugu askotan. Askotan barre egin dugu elkarrekin. Negar egin dugu elkarrekin. Baina, bueno, hori da teknika hori. Esan eta kitxo. Baina zer esan behar didazue?